Atorciu rock, atorciu rock, atorciu rock, cola, atorciu coca, rock, atorciu Coca-Cola. Eta naizen propaganda, dena plastikitoak, globo hori lertzeko gogoak, naizeko globo hori lehertzeko gogoak. Talde guztien partaideak gizonak zirela, ez zuten kontatu naiz eta berriako artikuluetan. Nor da zinikoa, nor da zinikoa, nor da zinikoa. Dena pitoak ziren, atortxuko liberatuak bezala. Dena pitoak ziren, txanda gehienetako pingani odun arduradunak bezala. Dena pitoak ziren, bololetako gizasemeak bezala. Dena pitoak ziren, pitoak ziren, pitoak ziren, pitoak ginen. Pitotuak egoteko bai, arrazoiak sobran. Pitotuak egon beharko ginen. Pitotuak. Atortxu ere finitzen da, Euskal Herria bezala. Eskerrak oraindik bebekea lib dugula. Eta McDonald's, eta Starbucks, eta Mercadona. Eta bai falta zaigu, eta bai falta zaigu, eta bai falta zaigu. Presoak ordea, gartzeletan jarraitzen dute. Azken atortxuan ziegoz ginela, 16 errefusiatu, 3 deportatu, 122 preso. EPP-karen kolektibotik kanpo dauden datuak ezin dira inon topatu. Kopeko kantanteren pitlingak Zaragozako festetan ia ginela. Galdetu zigun porrotxengonaren atzeko, pitilinak berriz ontakoan presoen alde mozkortzeko. Erran zigun geroa berri egunarangatik, gero Hernangatik, eta gero Euskarangatik. Euskal Herria taberna bat da, ez dago kainerorik gabeko gaztetxerik. Bueno, martxa honetan ez dira egongo gaztetxerik. Gora Euskal Herria alkoholiko eta drogadiktoa, Espainiari alkohol impostuetan pagatu dugunarekin Donosti erosia genuen aspaldi. Eskerrak kale borratxak ez zituela, bere armak eman jotaz eta biek izan ginen azken. Gau paseroak atortxutik kaleratzen, Moskor jarezian tinko. Kale borratxari borrokada, Moskor jarezian borratxari borrokada, Moskor jarezian. Kale borratxa, herri borrokada.